Contra 19, ninguna abstención. Queda rechazado el dictamen. Urrun geratzen da derogatzeko konpromesutik. No es una ley de seguridad ciudadana, sino una ley de inseguridad ciudadana y seguridad policial. Ni esto desaparece con lo que presenta el PSOE y Unidas Podemos. Lamentablemente el PSOE no ha querido hacer un último esfuerzo. Y que o no haya salido hoy por el o todo o nada tiene dos nombres propios y tiene dos responsables, que son Bildu y Esquerra Republicana de Cataluña. Es decir, habíamos acordado y cambiado todo de la ley Mordaza. Lo demás son excusas. Son las faltas de respeto a la Carta para la policía y la desobediencia injustificada. Por estas dos cuestiones han sido impuestas más del 70% de las sanciones basadas exclusivamente en unas consideraciones subjetivas. Eta Ipar Euskal Herrian erretreten erreformaren 8. greba eguna izan dute gaur, eta Mugerreko pleitagunea blokeatu dute. Frantziako parlamentariak gaur goizetik daude bilduta azken testua prestatzeko. Hau bihar bozkatu egingo dute, eta Frantziako asamblean gehiengoa bermatzerik ez badu, gobernuak ez du baztertu 49.3 artikulura jotzea. La manifestation se terminera, on reviendra à la Bourse du Travail pour faire une AG de grévistes, de mobilisés, d'actions. Entre toutes et tous, on doit définir comment on se mobilise et comment est-ce qu'on fait retirer ce projet injuste. Mi esker, viva Suex. Badago arrisku hori, evidente, ez dakit zer emango duen, hala ere naizta bozkatua izango den hori guk oso argi daukagula, segitu beharko dugu borrokan. 74 urte pasatzen baldin bada ere legez ez dugula onartu nahi, 72 ez dugula onartu nahi ez da ere, eta guk pentsatzen dugu ja atzera egin behar dugula eta 60 urte eskatu behar ditugu. Eta berdin alternatiba ez dela soilik frantses estatuko borroka hori, borrokatu beharko dugu Euskal Herritik ere alternatibak sortzeko. Madrilgo gobernuak proposatutako pentsio erreforma azken txanpan sartu da, naiz eta patronala kontra egon. UGTek eta Komisiones Obrerasek aztertuko dute Espainiako gobernuaren azken proposamena, eta ziurrenik babesa emango diote. Pentsio erreformen inguruko azken proposamena egin du Espainiako gobernuak eta hori aztertuko dute UGTek eta Komisiones Obrerasek. Ziurrenik babesa emango diote. Gainera, Escriba ministroak agerraldia egingo du Toledoko itunaren batzordean lege dekretua azaltzeko. Espainiako gobernua astelehenean bildu zen patronalarekin eta sindikatuekin. Ministerioak asteartean bidali behar zizkien sindikatuek eskatutako hainbat hobekuntza. Behin betiko babesa emateko zain dauden asuntuen artean, gutxieneko pentsioekin edo elkartasun kuotaren irizmenarekin zerikusia duten gaiak daude. Bien bitartean, Antonio Garamendi, COEko presidenteak dio, eztabaida lapurtu dietela. Es que aquí no había diálogo. Señores, estas son lentejas y ahí va. El que además es un impuesto brutal, un impuesto contra el talento. Bestalde, Escribak dio pentsio sistema jasangarria egiteko neurriak behar direla, eta hori egiten dabiltzatela. Y por tanto, para hacer sostenible el sistema, que es lo que hemos conseguido, yo creo que lo estamos consiguiendo con esta reforma, pues hay que explicitar medidas. Es muy fácil
decir que esto no es sostenible y no plantear cómo se aborda la sostenibilidad. Pentsio reforma lege dekretu bidez aurkeztuko da. Lo tomas o lo dejas, una vez más, un decreto ley. Las pensiones un decreto ley. Tengo que fiar en principio también. EH Bilduk bere aldetik deritzo erreforman hobekuntzak egon arren proposatutako gutxieneko pentsioak ez direla nahikoak. A pesar de ser un avance, es insuficiente para nosotros, porque lo que consideramos es que no puede haber pensiones dignas por debajo de lo que se considera el umbral de pobreza. Y la propuesta que plantea el Gobierno lo mantiene. Edonola ere, pentsio reforma azken txanpan dago, naiz eta patronala kontra egon. Eta martxoaren 6an Gasteizen patinete elektrikoan zijoan 16 urteko adingabearen kasua ikertzen jarraitzen du fiskaltzak. Bi udaltzainek ustezko jipoia eman zioten eta adingabearen familiak salaketa jarri zuen. Gorka Hortaranek Gasteizko alkateak dioenez, epaile batek jarduna ez zela egokia adierazten badu, udalak neurriak hartuko ditu. Martxoaren 6an mutilak Zabalgana auzoan zebrabidea zeharkatu zuen, patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere atzetik joan ziren. Gazteak ihes egin zuen eskutatzeko asmoarekin eta auzoko parke batean sartu zen. Sare sozialetan zabaldu duten bideoan ikus daitekeenez, gaztea ihes zegoenean udaltzainak oldartu eta kolpeka hasi zitzaizkion. Familiaren arabera, belaunetan, ukondoetan, ukabiletan eta genitaletan. Familiak udaltzainen aurkako salaketa jarri du. Udaltzainek berriz adierazi dutenez, gaztea ausarkeriaz gidatzen ari zen gainezko ibiltariak arriskuan jartzen. Gauzak horrela adingabeen fiskaltzak udaltzainen eta lekukoen adierazpenak jaso ditu eta gertatutakoa ikertzen ari da. Gorka Hurtaranek Gasteizko alkateak ETBen eskainitako elkarrizketa batean adierazi duenez, epaileak esaten badu jarduna etzela egokia izan, udalak neurriak hartuko ditu. Gaur-gaurkoz bi udaltzainek jarraitzen dute lanean. Agenten argiketa eta baita ere lekukoen deklarazioak eraman ditugu, kasu honetan adingabeen fiskaltzara, azter ditzan. Eta gero bestalde batetik dirudienez ere familiak ere salaketa bajarri du, beraz hau judiziari hartua dago eta itxaron beharko dugu, ez? Hala eta guztiz ere epaile batek esaten baldin badu agenten jarduna ez zela egokia, logikoki neurriak hartuko ditugu. Bestalde Zabalgana auzoko zenbait elkartek jakinarazpen baten bidez udalari gertatutakoa argitzeko eskatu diote. Bestetik, Arabako auzoan bizi sareak operatu berri zuen etxegabetuarentzako egonaldia luzatzea lortu du. Udalak ez zion etxebizitzarik eskaini ezta ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik ere. Otsailaren 23 arte lortu zuten ostatua operatu berri zuten etxegabetuarentzako. Hala ere, medikuak 6 asteko atsedena hartu behartzuela agindu zion. Hori dela eta, udal bulegoetan berriz eskatu zuten egonaldia luzatzea eta lortu egin dute. Ebakuntza egin dioten eta kale egoeran bizi den kidearentzat ostatua borrokatu dugu azken asteetan. Bere egoera zaurgarriak urgentziazko irtenbide propioak behar zituen, eta lortu dugu aste batzuetarako ostatua. Kalean ez dagoela osatzerik salatu dugu, baina argi dugu ere kalean ez dagoela bizitzerik. Auzoan bizin kide gehiago ditugu kale egoeran, eta Gasteizen gehiago dira. المهم أنا في طوري تصورك مرات العملية المهم إذا سوسيال أعطوني سيمانة وجدوني أخذ آخر كامل في البرقي دبرني باقي معهم في البرقي ما شنو يديروا معي. Hasteko, Gasteizko udalari neguko harrera zentroa irekitzeko exigitzen diogu, eta beharrezko baliabideak martxan jartzea. Inorrez dadin kale gorrian bizi. Bestetik, gure kaleetan bizi diren guztiak erroldatzea eskatzen diogu, inolako baldintzari gabe, oinarrizko eskubide eta baliabidetarako sarbidea izateko. Baina ez gara horrekin konformatuko. Guztiontzako etxe bizitza duinak lortu arte borrokan jarraituko dugu. Gipuzkoan bestalde garuneko paralisia tratatzeko munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa frogatu dute.
Proba pilotu baten testuinguruan garuneko paralisia duten Gipuzkoako 15 haurrekin ari dira lehen frogak egiten, tratamendu pertsonalizatuak aplikatuz. Marsi Bionics enpresak sortu eta Aitamenik erosi du, Aspace eta Gipuzkoako Aldundiaren lankidetzari esker. Udane Arbeo. Atlas 2030 esoskeleto pediatrikoa beraien kasebiletzen diren aurrei zuzenduta dago bereziki eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzez gain aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die eta Goienetxe Aspace Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten ari dira terapia intentsibo eta dagoeneko garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 aurrekin erabiltzen ari dira. Munduko lehen esoeskeleto pediatrikoa Gipuzkoan da, proba pilotu gisa. Atlas 2030 esoeskeleto pediatrikoa modu autonomoan ibili ezin duten aurrentzat diseinatu da bereziki, eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzen du eta aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die. Goienetxe Aspace Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten da terapia intentsiboa, eta dagoeneko erabiltzen ari dira garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 aurrekin. 2022ko urritik saioak egiten aritu dira garuneko paralisia duten 5 adingabetako 3 taldetan, eta proba pilotu hau amaitutakoan ondorioak atera eta baloratuko da tratamenduarekin jarraituko duten eta aur gehiagori zabalduko zaien. Exoeskeletoaren ezaugarriak direla eta 4 eta 13 urte hartan dituzten eta autonomokin mugitu ezin duten adingabeek erabil dezakete. Eta gure helburu nagusia izango litzateke azkenean garun paralisia duten aurrek euren garapenerako eta euren bizi baldintzetarako, bizi kalitatearako urrats berri bat edukitzea. Aspace Gipuzkoatik azaldu dutenez, familiak harrera bikaina egin diote ekimenari, haur bakoitzaren behar eta helburuetara egokitzen delako. Dispositibo honek moten dutzen azkenan da, esperientzia bat umiai, igual lehenotik ez dagoen eduki mobitzeko entornua beste modu baten esploratzeko, horrek, emozionalki eta bai eragin positiboa edukitzen dau, eta Erokarenak esan da moduan ez, azkenan da eskubide bat zutik egotia, aur danek eukibiko laukien eskubide bat, eta gero horrek hartzen da bien onura ja motoriko, fisiologiko eta hori dana. Berak ere, gehiago deskantzatzen du, beto jaten du, eta gauza pila batetan asko aurreratu da. Helburu nagusia martxa berreskuratzea ez bada ere, badira bizi baldintzak hobetzeko oso garrantzitsua diren beste helburu batzuk ere. Artikulazio maila handitzea, muskulu indarra hobetzea, goiko gorputzadarretan funtzionaltasun handiagoa izatea, hala nola arnasketa funtzioa hobetzea, interakzio soziala eta bizipen pertsonalak. Eta egungo Euskararen hiztegia aurkeztu dute Bilbon. EHUko Euskara Institutuak garatu du eta haren esanetan Euskararen hiztegirik zehatzena da. Besteak beste, 70.000 sarrera baino gehiago ditu hiztegiak. Jaikitzen zeda, eta ikusten duzu, 6 tokatzen da gaur. Pareta. Venga, a ber, eta hemen da bez, hola erabiltzen da, eta gize, hau beto hola organizatzia, hauek beste baterako lagu ditut. Hitz hori ze testu ingurutan ageri den eta adibideak ematea. Eta Nafarroara joko dugu orain, izan ere uztailaren batean foruzaingoak trafikoaren eskumena bereganatuko du. Atzo arratsaldean aurre akordioa berresteko bilera izan zuten Estatuko eta Nafarroako ordezkariek. Eta hurrengo asteetan sinatuko dute akordioa. Nafarroako transferentzia batzordeak aho batez onartu du eskumen berria eta 10 zerbitzu bereganatuko ditu. Uztailaren lehendabizikotik aintzin, era mailakatuan bereganatuko du trafiko eskumenaren zerbitzua Nafarroak. 4 urteren buruan gauzatuko da transferentzia. Hortaz,
2027 arte Guardia Zibilak Nafar errepidetan lanean jarraituko du. Estamos ante un hito para nuestro autogobierno. Como gobierno ya mostramos en las palabras de la presidenta Chivite que este acuerdo es una magnífica noticia porque es una demanda histórica de todo el arco parlamentario que pusimos como prioridad desde que entramos al gobierno y que estaba recogida como un compromiso del acuerdo programático. Foruzaingoak 10 funtzio bere gain hartuko du. Horien artean, zigorren kudeaketa, puntuen berreskurapena edota errepideen kontrolak adibidez. Aldaketarekin, 159 foruzain berri sartu beharko direla aurreikusi du Nafar gobernuak, eta gaur egun dauden 227 langileei batuko zaie. Baliabide materialei dagokienez, 7 ibilgailu, 8 radar, datuak hartzeko estazio bat eta gurutzatzeko panel adimendun bat eskualdatuko dira. Eskumen aldaketak guti gora berako 15 milioi euroko kostua izanen du. Inguruneari eta kulturari helduta, Eusko Jaurlaritzak Kultura 2028 plan estrategikoa onartu berri du. Tartean aurkitzen da Urdaibain egin asmo den Guggenheim Museo berria, Udane. Badirudi aurrera antzudoala, Urdaibain egin asmo den Guggenheim Museo berriaren proiektua Urdaibaiko biosferan kokatu nahi dute Gernikatik 5 kilometrora eta hain justu Jaurlaritzak datozen 6 urtetarako onartu berri duen kultura planean kokatzen da Guggenheim Museo berri hau. Momentuz, orain, proiektu honen oinarria finkatu nahi dituzte eta gai asko dira oraindik aztergai daudenak, baina hori bai, uda aurretik espero dute ezagutza museo berriak izango dituen beharrak eta zerbitzuak. Entzun dezagun jarraian, Mingen Zupira Jaurlaritzaren bozeramaila. Museoari dagokionez alde batetik datozen hilabeteetan finkatu beharko da zein den bere garapen arkitektonikoa eta ze ezaugarri eta ze itxura izango duen instalazio horrek. Finkatu beharko da baita ere ze zerbitzu eskaini behar dituen eta non. Aztertu beharko da nola eskuratzen diren instalazio horiek eraikitzeko beharko diren lurzoluak. Aztertu behar da baita ere ze ezaugarri urbanistiko dauden inguru horretan eta ze erabaki hartu beharko liratekeen jarduera berri hori posible egiteko. Eta planteatuta dago baita ere gogoeta bat museoaren finantziazioari buruzkoa. Euskal Hedabideen 2022-2023 urtekaria argitaratu du dagoeneko behategiak. Urtekariak aurreko urteak emandakoaz gain, aurten erdigunean egongo diren hainbat gai bildu dituzte. 2023rako dauden erronka nagusiak jaso ditu besteak beste. Eta gaia sakonea lantzeko Ibai Castro behategiko ikerlari batekin izan da Hamaika Telebista. Euskal Hedabideen 2022-2023 urtekaria argitaratu du dagoeneko behategiak. Urtekariak aurreko urteak emandakoaz gain, aurten erdigunean egongo diren hainbat gai bildu ditu. Hau da, 2023an dauden erronka nagusiak jasotzen ditu urtekariak. Izan ere, orain arte urtekariak beti begiratu izan dio iazko urteak emandakoari, baina poliki urtekarietan zehar sartzen joan gara ere eskuartean ditugun erronkei buruzko zerketak, gogoetak eta artikuluak, ezta? Orduan, proposa ikusten genuen, ez dela hor iazko horretan, begirada horretan geratzen, baizik eta izango dela tresna bat aurtengo urtean zehar ere baliagarri izango zaiguna eskuartean ditugun beste hainbat gai lantzeko. 14 artikulu eta 3 eranskinek osatzen dute urtekaria. Emaitza hori izaten ari da, nahiko ale osatua, 200 orrialde ingurukoa da aurtengoa, eta bertan lektoreak berak bere ahotik ere hitz egiten du, urtean egon diren berrikuntza eta ezagutzeko moduak eta zabaltzeko moduko diren esperientziak kontatzen, eta jarraitzen du ere noski artikulu luzeago eta zientifikoagoen atalak, baina esandakoa, ez? Heltzen gara ere beste alor batzuetara eta beste agente batzuekin dauzkagu hartuemanak. Artikulu guztiak euskara hutsean idatzita daude, baina ingelesez ere itzuliko dituzte adimen artifizialaren bidez. Nahi dugu hemendik aurrera, itzultzaile automatikoaren bitartez, publikatzen ditugun artikulu guztiak ingelesera ere itzuli. Eta hori hasi gara aurtengo alearekin, ari gara horretan lanean, eta pixkanaka egingo dugu
aurretik argitaratutako urtekari guztiekin, artikulu guztiak ingelesera ere eman, Elia itzultzaile automatikoa webgunean integratuz. 8. urtekaria da, 2015an lehena argitaratu zuten. Hasiera batean, unibertsitateari lotutako ikerketa artikuluak biltzen zituen urtekariak, baina pizkanaka beste eragile batzuk bildu zituen. Adibidez, edizionetan, Badalaz, Enpresa Bidea, Eudan eta hainbat hedabideetako kideek idatzitako artikuluak jaso ditu. Eta podcastei hainbat atal eskaini gainera behategiak. Bloke berezitu bat egin dugu podcastgintzaren inguruan, ikusi dugulako alde batetik gorantza doan joera bat dela, sorkuntzan, ekoizpenean eta konsumoan, eta horren ondorioz ere hainbat azterketa egiten ari dira unibertsitate mailan. Orduan, bildu ditugu azken sasoian egin diren hiru azterketa nagusi, konsumoaren inguruan, euskarazko podcasten inguruan eta podcastgintza feministaren inguruan, eta horiek sartu ditugu podcastgintzaren inguruko bloke horretan. Izan ere lankidetza da urtekariaren adierazlea. Gaiz aldatuta, Bergaran bihar egingo den ekitaldi irekian jasoko du Xabier Amurizak Monzon Ganuza Euskal Utopikoei saria. Zer nolako ekitaldia aurreikusten da, Udane? Xabier Amurizari eskertza egiteaz gainera bertsoaz eta musikaz gozatzeko aukera izango da hemen Bergaran, Maialen Lujanbioren eta Bergarako bertso eskolako kideen eskutik. Bergarako udalak eta hemen atzan dugun Olaso Dorrea Fundazioak herritar guztiak gonbidatu dituzte Bergarako seminarisora, bertan izango baita sari emate eta urtengo saritua Xabier Amuriza izango da Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari bizi osoan eginiko ekarpen oparoa aintzat hartuta. Eta sarituarekin batera, Fundazioaren eta Bergarako udalaren helburu nagusia da gazte artistak sustatzea eta horretarako aurtengo sarituari Iker Serranoren Arkaitz Erroa artelana emango diote. Aurtengo Monzon Ganuza Euskal Utopikoi saria Xabier Amuriza jasoko duela jakinarazi dute Bergarako udalak eta Olaso Dorrea Fundazioak. Amuriza hautatzerako orduan aintzat hartu dute Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari bizi osoko ekarpen oparoa egin diola. Esaterako 1980ko hamarkadan berretasun handia ekarri zion bertsogintzari, eta seguru aski ezinezkoa da egungo bertsolaritza moderno ulertzea bere ekarpena kontuan izan gabe. Neurri eta doinuetan ere berrekuntza handiak ekarri zituen. Nabarmentzekoa da bestalde bertso eskoletan eragindako iraultza. Helduentzako bertso eskoletako lehen ikasmateriala prestatu zuen. Bere kultur jarioa amaiezina da. Itzulpegintza arloan klasikoak itzultzaz gain hainbat eleberri, narrazio, olerki liburu eta saiakera idatzi ditu. Eta bereak dira euskal kantugintzako hainbat abesti eta kopla ezagun. Hala nola Euskal Herrian euskaraz, mendian gora aritza edo furra-furra. Politika arloan ere urte luzez azaldu zuen herriarekiko konpromisoa, eta Zornotzako udalean zinegotzi, Bizkaiko Batzar Orokorretako batzarkide eta Gasteizko Legebiltzarreko legebiltzarkide izan zen herri batasunaren izenean 80. hamarkadan. Testuinguru horretan 3 espetxealdi bizi behar izan ditu. Bada Amurizaren ibilbideak Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren balorekin bat egiten duela ikusita, hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa, martxoaren 16an Bergarako seminarizio aretoan jasoko du saria Xabier Amurizak. Bestetik, Doinuele Euskara Hutsezko liburu eta diskoen plazen sarea aurkeztu dute gaur Bilbon Bira espazioan. Momentu 8 herrik edo 8 ekimenek bat egin dute eta sarea osatzen dute. Baina argi adierazi dute ateak irekita daudela sare horretan parte hartu nahi duten gainerako ekimenentzat ere. Zein da azken berria, Aiara Durreta? 8 herri autu bat, euskaraz hutsezko plazak eta azokak antolatzea, euskal literatura eta musikigintza bultzatzeko. Biltzea eta saretzea erabaki dute eta horrela sortu da Doinuele. Hitza eta musika batzen dituen euskaraz hutsezko sarea. 8 dira, baina hori bai ez dituzte ateak itzi eta sarean parte hartzeko baldintza bakarra,
Azokek musika edo literatura sustatzea eta azokek zein plazek euskaraz hutsez izatea. 8 herri autu bat, Azkoitia, Baztan, Galdakao, Hernani, Lazkao, Sara, Zarautz eta Ziburu. Euskara hutsezko azokak eta plazak antolatzea euskal literatura eta musikagintza bultzatzeko. Erabaki dugu zenta bakotsari da bere xokoetan, gu adibidez ikusi-mikusi, haur eta gazte literatura azoka, Saran, beste bat Ziburun, beste bat Hernanin, Galdakaon, eta euskara hutsean diren azokak dira, oso importantea da. Guk ikusi-mikusin album ilustratuak eta ditugu, eta inposatzen dugu gure baldintza da euskara hutsean izaitzea, ez elebiduna. 8 herri horiek batzea eta biltzea erabaki dute hitza eta musika biltzen dituen Doinuele izeneko sarea sortzeko, euskara hutsezko sarea erdiesteko. Zenta azoka batzuetan literatura da bakarrik, beraz liburuak, eta batzuetan biak. Beraz erabaki dugu horra sinpleki, Doinuele eta liburu batzuk eta diskak. Herri bakoitzak errealitate bat du, baina guztiek arazo berdina dute. Hau da, euskara hutsez bizitzeko ezintasuna. Azoka gehienak elebidunak direla jakitun, euskara hutsezko azoken sarea ondu dute. Elkar sostengatzeko, elkarren berri izateko, ideiak eta esperientziak elkarri trukatzeko eta egutegia dosteko. Ez da estremismo punturik, da behingotz argitan ezartzeko euskara hutsean dena ni aur, nik frantsesa dut eta euskara, eta bi testu balin bat ditut euskara eta frantsez, gehienetan lerratuko naiz eta frantseseko irakurriko dut, beraz behingotz euskarari egiazko turki bat ematiko. Hori bai, sarea ehuntzen jarraituko dute eta bestelako antolatzaileek ateak irekita dituztela nabarmendu dute. Beti ere euskal literatura eta musika sustatzen badute azokek eta euskara hutsean badira. Adibidez Arabatik ez dugu. Ordan berba ez dugu ezagutzen eta berbada existitzen dira, beraz atea ahuntza baldua da. Batzuk antolatzen baute ekitaldi bat literatura edo musikaren inguruan euskara hutsean, noski Doinueleren ganaien eta gurekin partekatu. Eta dagoeneko aurkeztu dute aurtengo herri urratseko kantua. Urratsak zubi izenpean Sutagar taldeak jarri dizkio doinuak. Maiatzaren 14an egingo dute ikastolen aldeko 40. jaia Senperen. Amare bularretik jaso nituen, kontzientzirik gabe lehenengo hitzak, baitaren besoetara jauzi eginik, eman zizkidaten unibertsoak, amonaren eta itonaren kontuetan, agindure xamor baten beroa, zetorkida bideari ekiteko, behar dituen indarra tarnasa, gaixo esanik elkarreri, helduko diogu etorkizunari, eman egoa euskerari, bihurtu ditzagun. Eta kiroletan Martin Fiz maratoiak 20 urte beteko ditu maiatzaren 14an. Hori dela eta Martin Fiz maratoiaren 20. edizioa antolatu dute aurten. 42 kilometroko erdi maratoia, 10 kilometro eta aurrentzako lasterketak biltzen ditu edizioak. Ibilbideak Gasteizko kaleak zeharkatuko ditu. Después de todo lo que ha pasado de la pandemia, y que la gente haya apostado otra vez por este gran evento que nació humilde, sigue siendo humilde, pues a mí me hace mucha ilusión.
Eta eguneko elkarrizketari helduko diogu orain. Izan ere, Ana Mezo eta Iñaki Helduain Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kideak izan ditugu gurekin. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko une, eta horretarako gaur ditut hemen nirekin Ana Mezo eta Iñaki Helduain Euskal Herriko pentsiodunen mugimendutik. Kaixo, joi, eta ondo etorri. Bai, egunon. Eta hasteko, apur bat, aste honi begira jarriko gara, izan ere, hainbat eta hainbat ekimenen artean, bada, esanguratsua den bat, izan ere jarrera aldetik aldaketa ere badakarrelako, eta hau bada, paraualdi eta itxialdia, bera ez gaur 3. eguna duzuok errez banabil, nola ari da igarotzen? Oso ondo. Sartu ginen astelenean eguerdiko 12 sartu ginen, Bilboko udaletxe aurrean egin genuen elkarretaratzearen ostean, joan ginen, manifestazioan joan ginen, Fernando del Campo eta lauen gaude, eta egizan da oso ondo, parte hartzea oso ondia da, komunikabideak eta uste dut eta bide guztiak, bai Euskal Herrikoak eta bai estadukoak handi pasatu dira, eta, gure partetik barruen, pentsionisten movimentu osatzen dugunon partetik, oso harrera handia izan du ekimen honek, eta gero, kanpotipe ikusten dugu, harrera handia duela, ezta? Ekimen honek, bai edabideen partetik, eta gero, estaduko beste komunitate tarri batzuetako jentearen partetik ere, heldu zaigu, ezta? Iñaki? Zaigu elkartasunak eta bai Kataluniatik, bai Andaluziatik, bai Madridetik, eta Asturias eta Aldortatik bai. Hoi denakin ditugu harremanak, Euskal Herriko pentsio mugimenduak herri horietako edo komunidade horietako taldeekin, eta, bentsat, animoak emanez, eta ikusiko garela. Ikusiko garela zenez, badiru aste honetan, egon batean badaukago hitzordu jarrita, baita ere, itzali moduan, hainbat taldeekin, ez da, izan etorriko dira, baina badaukago inguru. Izan ere, Euskal Herritik kanpoko pentsiodunekin ere harremanak izatea, bada onuragarria azkenean borroka bera, ildo beretik dorako. Hori da. Bai, guk, gure movimentutik, estaduko beste komunidade eta herri batzutako jentea oso hartu modun zuzena daukagu. Behin baino gehiagoan egin ditugu ekimenak batera. Eta eurek nik uste dut begiratzen gaituela errespeta handiz, eta ikusten dutela. Euskal Herriko pentsionisten movimentu honek duen indarra sarritan referentzitzat hartu gaituzte, eta hau gure humildate guztiaz dinogu, baina horrela da, horrela dirazten digute, eta bai, eta Iñakik esan duen moduan, ekimen hau ez da bakarrik bertan egotea itxialdia eta baraualdia egitea. Ostantzian goiz guztietan 11:00 batzean gara Elizpika plazan, eta hortik egiten dugu mobilizazioaren bat edo beste. Gaurko eguneko mobilizazioa, genero arrakalaren ganekeko mobilizazioa izango da, eta horretarako besteak beste emakundera ere joan dire beste kide batzuk, bu hemen gauden bitartean bestatzuk egongo dira, antraskook, eta gero arratsaldeetan, zeiretan beti, bertan, itxita gauden tokian, egiten dira, egingo ditugu mainguruak atzo gintzen lehenengoa, eta gaur dugu bigarrena. Eta bigarrena injustu beda, genero arrakalaren ganean. Gaurko eguna, esan dugun, movimentutik bertatik, baina
emakumeen eguna dela zentzu horretan, bai. Eta Iñaki, zerraitik jarrera gogortze hau, ez? Zer erantzuten dio, ez? Esatea ez batira, guazen egunero hau mai gainean jartzera, behingoz kasu egiteko? Bitu, guk boste urte hauetan gaur desberdinak egin ditugu, ezta? Alde batetik bai Euskal Herrian, gure etxean, eta baita ere Espainiko estatuareko hainbat pensionistaken inpatu dugun bezala, ezta? Orduan, hasi ginenean, izan ziren, nahiko aldapa handia izan zen, hasiera nahiko aldapa handia izan zen, baina, ibiliz, nolabait, oinarri bat oso garbi jarri genuen, ez? Orduan, guk gure aldarrikapena ditugunak hor, urtean zehar guztia saltzen egai garenak, hasieratik bageneukan bat, eta hau da, bereziki, gutxieneko pentsioan gaia, halako mingarria da gaia, halako mingarria ikusirik gure herrian, hau da, Euskal Herrian, zenbat milaka persona dauden baldintza oso kaskarretan, eta ez dela mugitzen. Eta ez dela mugitzen, Madridea joan izan garenen, 2 aldiz joan gera, aldarrikapenan barruan, hau zen baita ere, ez da Madrideko gobernua izan ez aizuen, mesedez, gai honen inguruan, hartzazuta hau serioa, eta ez digute kasek egin. Bruselasen egin genuen lehenko irtera, Espainiako baita ere pensionistarekin, batean, Espainiako herrietako eta han berdin Europako bihotzean aldarrikapenak adirazi genituen, eta han ere jarri genuen oso ongi marraztuta lehentasunetako aldarrikapenak genuen. Ez da territori, eta orduan, urte ospatu dugu 5. urtea, kalean, eta ospatu dugu oso ondo modu alaitasunarekin eta festa eginez. Humoretsu, ez da humoretsu, beti humoretsu, beti. Eta orduan esaten genuen, 5. urtea dugu, eta gure festa giroa eta humoretsu hau dena mantenduz, ekarpen bat egin behar dugu orten. Ekarpen hori egin behar dugu, gai honen inguruan, jarri behar dugu hemen mai gainean zoztean, ez da? Eta, pixkatik irik genuen gure etxe barruan, zer egin leke eta alako epe bat, ontziran iritzi ekarpen desberdinak, eta horien barruan, ikusi zen, pixkate zalantzak eta izan genituen hasiera batean, baina honek bereziki, gauz bat paketsua, lasaia, ondo neurtua, eta agian posible izango litzekela, herriari esatea, ezin dugula jarraitu, ditugu hau, ez da? Ditugu 200.000 persona Euskal Herrian, jubilatu munduan, emakume gizonak, 800 eurotik bera. Eta gehienak, eta hori da oso tristea da. Gizon da emakume bai gehienak, emakumeak 154.000 emakume 800 eurotik bera kobratzen dutenak hilero. Hori da. Datu gainean egen euken, desatek genuen, hau ez da posible. Eta hola xen planteatu genuen, goazen hartzea urten zehar, egokiena, noiz den momentu egokiena, guretzako, eta borroka egin barbalin badugu, emaitzak ateratzeko zein den egokiena. Irutu zizaigun hilabete hau zela, eta hola xen, ingenuen, esan genuen, goazen lekua bilatzea, Bilbo, ikuste genduen leku egokiena, jende asko bizira, orduan, jende asko bizira joan behar da, ale errexago da jende ekartzea, ezta. Eta gure planteamendu oso simplea da. Guk badakigu Madrideko kompetentzia dela. Guk badakigu, gauz asko bezala, ezta? Baina horrek ez dukentzen, hemen guk Euskal Herrian baditugula 2 gobernu, bai Nafarroan eta bai Baskongo datan, eta beraiek, bere barruan, horre barne, bere aukera badira, ezta? Denbo asko damakigu, Eusko Jaurlaritzari esanez, parlamentuari beto esan da, azken batean politiko gobernua da, kodeatzen duena, nahi genuela batzorde bat antolatu. Batzorde bat antolatu, jende diferentekin, eragine diferentekin, beraiek barne, eta pentsionistarekin gai hau bereziki tratatzeko. Itzeiteko, ikusteko, posible delako. Eta bizkarra eman digute. Helburu esan, ez Iñaki dinon moduan, helburu esan, Maduren eskuduntza bada, baina, bai Eusko Jaurlaritzak eta bai Nafarroko gobernuek, aukera dute, 1.080 euroko pentsio minimo hori osagarritze. Dirua egon badago, gainera handik eta metik eta bestetik, bastar guztietatik esaten da dirua egon badago, ez da diru arazo bat. Hor borondate batzuk falta dira. Behar bada lehentasunak beste nun baiten dauz, eta hori da Iñakik esan duena, ezta?
dirua badago, borondatea behar bada falta da, eta hori da lortu behar duguna. Eta nik uste dut, ekimen hau, eta ekimen honek baduela bere arrakasta, oso ekimen bateri entzun genion lehengonia esateko, ekimen oso atipikoa da gaur egun. Aspaldiko urteetan, Euskal Herrian egon dire beste momentu batzuk, grebak egin dira eta barbai, aspaldiko urteetan behar bada ez da ekimen oso ohikoa. Hori da, oso atipikoa da, eta horren atipikoa izate horrek ekarri deuna da, behar bada hori ere izan da helburu bat ezaia, eta bideak orokorrean kasu egiten diguten ala ez. Eta ikusi dugu kasu egin digutela, ezta? Ez? Hori da. Espainiakoak, Euskal Herrikoak eta bastar guztitakoak. Hori da. Eta borondate faltaz ari zateretela, ez? Arlo politikoari dagoki honez, ez? Zerraitik ematen da hori, ez? Izan ere, ezabiltzate bakarrik zuen pentsioegatik borrokan, baizik eta datozen belaunaldi iak ere, ez? Horre gatazka baten aurkituko dira aldaketarik ez badago. Nik uste dut, ez dakite, gu biok gaude preste, berbetiko, ikusten dozu modu, nahi? Eta igual bion artean osagarrituko dugu gauzak. Hori da. Hori importante bada. Hori da kontu, ez da, gure aldarrikapenetan, Iñakik lehen esan dugu, ez da, barabaldi itxialdi hau egiteko motiboa, edo helbururik eta nagusina, edo ardatza da, 1.080 euro. Ardatza hori da. Baina horrek ez du esan nahi, beste aldarrikapenik ez dagoenik. Eta beti, kalera guazenean, gu aldarrikapen guzti horiekin joaten gara. Ze esan nahi dute honekin? Gure pensioak eta bar, hemen, guria ia eginda dago. Esan nahi dut, guk bakotxapa daukagu gure pensioa, eta guri esango da, kapien araberako igoera gure erosmaila ez galtzea, eta horren bueltan dauen guztia, ez da, baina gero, zuok, ez da, gaztea bat diren belaunaldiak datoz atzetik, eta hor badago arazo handibet duzue edo dute edo, ez, prekaritatea, ez, orden, ez dago modurik, ez da, biharretzean eta jente guzti hori joango bada, pentsioa kobratzera, orain izan behar du lan duina, zabestela, ez dago gero pensio duinik. Gure aldarrikapenatariko bat ere hori ere bada, ez guretza bakarrik, baizik eta atzetik datorren jente askorentzat, ez da? Guretzat pensioa dago, eta dagoena da, zaintza kontuek eta oso importantea dire guretzat, oso kolektibo saugarri garelako, ez da? Gitxe askotan dugu patologiaren bat edo beste, ez? Hori horrela da, gorputza gaztau egiten da, ez? Eta gero, genero arrakala da, hori da, eta gaur egun, segurazko, lan feminizatuetan da bizten emakumene multzo handi hori, dabilen moduan. Multzo handi hori, gauzak eta espadiri aldatzen eta horri, 180 graduko buelta bat espazioen moten, jente guzti hori erretirora datorrenean edo jubilatu egiten denean, egongo gara, edo egongo dira behar bada gaur baino okerrago. Hori bada berez gobernuek erdigunan jarri behar duten zerbait. Hori da, ongi esan den bezala ze lotura dagoen, hori dena pentsioekin. Dena lotuta dago, ez? Orduan, egia da, movimentu pensionistare atipikoa da, sortu zen bezala, dagoen bezala, eta orduan bitartekoa ere jarri dugula martxan atipikoa da. Hori, bitarteko hori oso lotuta dago gure belaunaldiarekin, ez da? Gure belaunaldian, gure bilbidea nagusi honen barruan, askotan, azkeneko urte hauetan da, baina askotan tokatu izan da, langile borrokan, eskubide demokratikoen defensan, eta adierazpen askatasunaren perspektibat defensan, askotan erabili izan da, tresna hori. Eta, iruditu zitzaigun, hori intereseta zela, egokina zela, eta ala erabaki genuen. Eta erabaki eta martxan jarri dugu. Gainera, orain gutxi ez, iritzi zaigu hor, printzipiozko akordio bat, Espainiatik ez, reformaren, eztabaida guzti horien artean, hain luze jotzen duten eztabaida horien artean, eta hor bestak beste, ez dute ezarri bizitza duina bermatzeko langarik, gero hor kotizazioari dagokionez, ez, Podemosek eta sindikatu baiezkoa eman dute, bi aukera horien, ez, kotizazio urteak, ez, zeintzuk aukeratu adiren, eta ez, horrein nola iristen diozue? Dato bat, ez da.
Egia da, horre kotizazio urte, kalkula egiteko kotizazio urtearen igora hori, kaltegarria da, egia da. Eta hori, ez du bakarri pentsiodunon movimentuak esaten. Ibez 35 bueltan dagoen jendea badino, eta onartu du, hor galera batzuk egongo direla. Urrengo urteetan pentsionista bihurtuko diren jendearen galera batzuk egongo direla. Orden, nik uste dut, esaldi horrek, nik uste dut, eurek aitortza hori egiten badute, orden, ze demontre da, ze erabaki maila, edo zer erabakiko dute, edo noraguaz, ez? Eta hori, 0,9 galdu dugu daiteke, barriro be, zera. 15 urtetik, 25 urtera pasatu ginenean, ez hori, 2011 edo tan alakoa, hor, 0,5 galduko zela, esan zuten beraiek. Orain, 0,9 galduko da. Eroz almenian eta bizitza duin bat egiteko, galera dator. Egi da, badauz esantzu positibotxu batzuk, baina geuzerik eta garrantzitsuenak ez dira maien gainen jarri, edo jarri badira bintzat, hoiei ez aien ez lango atera bide, benetakorik. Horrela da, guk ikusten dugu moduen edo zelan be, nik uste dut ez da, Iñaki egingo dugu, ez da, horrengo egunetan egingo dugu, testua behar dugu, hori letra txiki eta onde irakurri eta bar, eta horrenganean, movimentuak beti egin dugu moduen egingo dugu horrezino bat. Baina bai atara dugu komunikatu urgentziezko bat, eta gure eritxia hori ez da, gainetik emateko. 1.800 ez dago, 40 urte baino gehiago kotizatu egin dutenak eta zoritxarrez, beraien enpresak eta zarratu direlako, jubilatu baino lehenago kalean egon direna, pertsona horiek ondino badute zigorra, ez da? Bere pensioan zigorra dute. Genero arrakalaren ganean, en fin, pensio minimoetarako zerritxo bait eginda, baina ez geuzandirik. Jente asko dago Iñakik esan du modoen 700 pikuko pensioarekin eta oin gainean ondino ez da zerekin, 1.080 eurora heltzeko asko falta zaie. Eta nola da posible, azkenan gainera, pentsionen mugimenduak argi asaltzen du zer den nahi duena, eta horrei begiratu gabe gainera justu negoziazio garai batean. Baitu, hor, gai horrekin saiatuko dira, nire ustez, gauza honak izango ditu, esirik, baina hori xamar da, nondien gatozen ez da. Eta saiatuko dira aldan egokiena hori adierazten, oso ona dela, eta bar, eta bar. Nik usteet, gai hori ezin deula bakarrik aztertu azkeneko urte bete kontu honekin. Nik uste guzi bardala osotasunean, ez? Eta osotasunean, da izugarrizko murrizketa ematen nahi dela hemen, azkeneko urte guzti hauetan. Eta hemen penagarrina da, ez dugula lortzen behar den erantzuna matea eraso horren barruan. Behitu momentu honetan, gai Ipar Euskal Herrian eta Frantzia estatuan ze erantzuna ematen nahi da, ezta. Eta emaitza batzuk atako dituzte, baina ez barima ematen hemen, bai Euskal Herrian, da bai estatu guztian, antzeko erantzunik, ez dira galdituko. Ez dira galdituko, Hori biztekoa garbi uki behar dugu. Hok ez dira asetzen. Hemen aria lotzituenak ez da asetzen. Eta emango dute herri oso ondigen, baina estremotaino. Orduan nik usteet, bintzate, beak oso ongi izan duen bezala, detailetan, idea honekin gustatuko izateke gilditzea, ezta? Nik usteet, egoera oso larria dela, ez? Eraso bat dagoelako, baina egun batetik bestera. Eta orduan, hor jabetu behar dugu, hau ez dela posible, ez? Eta orduan, instituzio guztiak, eragile guztiak, politiko, sindikal, sozialak, nik usteet hor, alarma gorriak bizuta da garela, eta bakoitza bere lekuan, zintzoki, aztertu, eta hemen indar bilketa bat potente bat egin behar dugu. Hemen potente bat, eta diferenten artean argi eta garbi marraba jarri behar dugu. Hemen diken ezin dugu onartu pasatzea. Horiz behar dugu egiten, saiatuko era, tiren behar dugu, jarretu behar dugu, baina aurra begira, ondorio izango dira oso gogorrak, izaten egin bezala. Ipar Euskal Herrian ikusten dugun moduan ez indar guztiek jo dutela grebara, ez da, sektorez berrietan. Atzo hain justu be, gure bertan gauden tokian egin genuen lehenengo mainguruen, hiru pertsona goziren, mainguru horretan,
eta eutariko bat izan zen, iparraldetik etorri zen sindikalista, aktivista bat, ezta? Eta berak azaldu zigun, bera horretan oso implikatuta dago, Macronen historia horreri aurre egiten, eraso guzti horreri aurre egiten, zan edut iparraldean, eta apurete enbidiaz ere entzuten genioen, ez da, berak inakik zan dugun modu, ez da, horrez bakarrik ez da git, aktiboan daudenak mundu laboralian, pentsionistak, hezkuntzakoak, mundu guztie duak kanpora, ez da. Hor berak ere esaten zuen, ez da, eta guk ere badakigu beste kultura bat dago, holako eraso aurre egiteko, ez da, hor jentia batu egiten da. Eta hori da gure falta zaiguna. Batu egin behar dugu, guk zaiatzen gara gure movimentutik bai, eta beste batzuk bai gero, gure ganako bai, aliantzak eta konvergentziak eta egiten, bai ditugu beste eragile sozial askorekin eta bar, komunian puntu batzuk eta arazo batzuk eta bar, ez da? Eta, hori, eta nik uste dute bidea hori dela. Zorra adibidez, orain gutxi igaro da martxoaren 8, zorraitik akordatu naiz nola mugimendu feministak ez greba orokorre bat prestatzeko deia egiten zuen, ez? Agian hortik tiraka ere? Bai, guk, alde batetik martxoaren 8, mugimenduko emakume geok egon gara zuzenean implikatuta, bakotxa bere herrian eta bar, herri bakotxean badago elkarte feminista edo movimentu feminista eta bar, eta horren bakotxa egon gara, eta hain justu ben, nik uste gainera, gure herritik azitegi hau, neugandik azitegi hau, zen nahi dut, gonbidapena izan dugu movimentu feministatik eta parte zuzen hartzeko, guk betiko moduen emakumeok, movimentuko emakumeok, eta genuen komunikatu bat, martxoaren 8 dela eta horren irakurketa edo horren azalpena zuzenean egin dugu honen beste herritan, martxoaren 8 bertan egin diran konzentrazioetan eta bat egin da. Eta argi dagoena da, zaintza greba hori egingo bada, gu geu, nik uste dut movimentu bera orokorrean, baina batez ere emakumeok, movimentu ganduen emakumeok, oso implikazio zuzena izango dugu, duda barik. Esate baterako, zaintzaren ganean, movimentuko emakumeok azaroan egin genuen gure bigarren asanblada orokorra. Eta bigarren asanblada orokorra besteak beste zaintzaren kontu hori bai gaineratu zen, klaro, zaugarrienak multzo gu geralako, eta gure artean badago zaintzaren ganean, oraindik gaude emakumeok, gure artean eztabaidatzen hori, gero movimentura pasatzeko, eztabaida hau. Eta kontu da, batetik gaur egun zaintza sistema eta horren gainaz iritsi daukagun eta zelan ikusten dugu zaintza sistema guztia, eta gero bastatik gure buruari egiten dion galderarik eta importantanetarikoa da, zelan nahi dut, neuk nire burua zaintzea edo zaindua izatea parkatu. Zelan, ez? Zelan nahi dut. Orduen, hor hasi gara, Ego Euskal Herriko emakume talde bat hasi gara hori apore prestatzen eta guztek eta ordenatzen, gero emakume guztien gana joango gara eta gero joango gara mugimentura. Horia, eta orain mobilizazio ez gabiltzala ez, eta indar batuketez baita ere, espero da behintzat ez, deitu zuen manifestazioa horren erakuslere izatea. Bai, horixe da, ez, eta horretik aukera oso ona eta polita eta eskertzekoa da, ez da. Eta, egun hauetan, eta datostenetan ere, horixe ari gara esaten da, esango dugu, etortzen dien kide guztiei eta eragile guztiei, ez. Goazen denok egitea alda neurrian, partea izatea. Datorren larun batean parte izatea, konbentzituta gaude jende asko etorriko dela, eragileak bultzatuko dutela, egia da atzo egon ginean lapta erarekin, bisita bat izan genuen beraiekin, bi delegazio desberdinak, etorri ziren, oso elkarrizketa polita eta goxoa izan genuen, eta biak, bi antolakunde sindikalak, hitza emantzi duten, hortan ari direla, egingo dutela gelditzen diren egun hauetan behar da lanketa guztia, deialdi hori eginez, behaien munduan, sindikalgitza duen munduan, da herri mailan, baita ere, datorren larun batean, eguardeko 12an, Bilbora etortzeko. Edo zelan behingo dugu, ostiralean, egingo dugu, prentzaurre bat egingo dugu, horreri barriro indar gehiago ematea. Inaki deioen moduen, bagabiltza, esaten eta bar, eta gainera konbitia egiten, zuek ere, zu hori ere. Baina edo zelan be, etzi, egunak ditugu apurtxo bet, ezta? Etzi ostirala ingo duguna da, 11 horretan ingo dugu, prentzaurre bat, Bilboko udaletxe aurreko eskilaratan.
Oso ondo, deialdi honekin, ez, eta entzun gaituztenei ere zabalduta, Bilbora etorri daitezen larun batean, eskerrik asko bioi gaur gurean izatearren. Bai, zu hori, eta eskerrik asko, eta nahi duzun erarte. Hori da, horrengo erarte. Gu beti prest. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Dudarik gabe, Motorhit aukeratzen dut. Batez ere, bai musikalki eta pertsonalki rock and rollaren